Egunon guztioi eta eskerrik asko kongresu honetara gonbidatzeagatik. Muchísimas gracias por invitarme a... Eskerrik asko biltzar honetara gonbidatzeagatik. Egia esan aukera paregabea da gai hau aztertzeko aspaldidanik nenbilen gai hau aztertu nahian patriarkatuak ezarri dituen diferentzia hoiek aztertzeko eta aukera paregabea da beraz bildu ditudan datu horietan sakontzeko, ordenatzeko eta gogoeta egiteko jakiteko zeintzuk diren jatorrizko osagaiak. Soldata arrakalan askotan, iraganak, balio du ispilu gisa. Ispilu deseroso gisa, elkarrezketa bat sortzeko gure aro garaikidearekin. Gure belaunaldietan eragina dutenak, 21. mendeko emakumeengan eragina duena, baina ondorio zuzen bat da. Hau da ze erabaki hartu zituen patriarkatuak duela hainbat mende. Oraindik ere sufritzen baititugu ondorioak. Eta askotan jakin gabe nondik datorren gure zapalkuntza. Ezin baitugu askotan desmuntatu. Ez ditugu argudio beharrezkoak batzuetan kontakizun hoiei aurka egiteko. Beraz, niretzat iragana beti gogoeta iturri da. Filosofa ere banaiz, arte historialaria ere bai, eta pentsamolden historian bilatzea gustatzen zait. Jakiteko nola sortu diren diskurtsoak, eta hain zuzen ere ordena soziala nola sortu den jakiteko. Beraz, aztertu dezagun zer den arrakala, nolatan den historikoa eta konsustantziala patriarkatuan. Eta horretarako lehen geldialdi bat egingo dugu Erdi Aroan. Hor, hasi ginen datu fidagarriak izaten, jakiteko emakumeek eta gizonek ze soldatak kobratzen zuten Erdi Aroan. Eta hor, ikusten dugu gizarte bat non lana egituratua zegoen, gremioen gaia ezaguna izango duzue, lan taldeak, hain zuzen ere ogibide bat biltzen zuena, araudi baten inguruan, egitura baten inguruan, eta aldi berean babesa ematen ziena gremioa barruan zeuden pertsonei. Hitzartu egiten zen adibidez produktuaren prezioen berdintasuna, norbaitek ez behar bat bazuen gremioak lagundu egiten zion, baina aldi berean egitura hauek beren estatuetatik desberdintasun errotiko bat sortzen zuten generoan. Gremio hauek tailerrak ziren azken finean. Adibidez zapatagileak, edo ehungileak, edo arte lanak egiten zituztenak, baina egitura familian oinarritzen zen. Tailerra etxe barruan egon zen eta etxe barruan mundu guztiak lan egiten zuen. Ez bakarrik tailerraren titularra legez gizonezkoa izaten zena beti, baina noski emazteak ere lan egiten zuen, seme-alabek ere bai, batzuetan aprendizek ere bai, eta morroiek ere bai. Euskal Herrian ez horren beste, baina hegoaldean esklabotasun gehiago ere bazegoen. Mundu guztia zegoen produkzioaren mende, tailerraren mende. Baina aldea honetan zegoen, gizonek bakarrik sinatzen zutela azken produktua. Azken produktu hori sinatzean bere izenarekin ikusezin bihurtzen zuten gainerakoen lana. Baita ere aurrek eta adinekoek egiten zutena. Jakina, maisu bakarra zegoenez, sinadura pertsona bakarrak zuenez, traba gehiago sortzen ziren emakumeek titulartasuna lortzeko. Gradu desberdinak zeuden tailerraren barruan, aprendizak zeuden, gero ofizialak eta gero maisua zegoen. Eta kategoriaz igotzeko azterketa bat egin behartzen, produktu bat egin behartzen, gremioak gero aztertuko zuena. Hoietara gizonezkoek bakarrik aurkez zitezken. Horrek jadanik kristalezko sabaia sortzen zuen. Emakumeak beti ari ziren lanean, baina beti ere aprendiz gisa. Beti hortzeuden landalan, buru belarri baina sekula ez zueten errekonozimendu sozialik, ez da soldata egokirik edo maisu soldatarik. Eta
titularrik ez zegoenean, orduan hartzen zuten emakumeek agintea, batez ere alargun zirenak. Hau da, eta hor sortu zen norbaiten alargun formula. Beraz, emakumeak eredatu egiten du eta maisu rola hartzen du. Praktikan alabazen, sekula etzen aitortzen, ez gizartean, ez maila judizialean, eta elementu asko zeuden titular gisa jarraitzeko. Gremioak eta gainerako gizarteak beti eskatzen ziren edo berriro ezkontzeko, ofizio beraren barruan, edo semerik izan ezkero seme zaharrenari usteko. Beraz, maisugintzara iristen ez zirenez gero bere lana debaluatu egiten zen. Eta aro modernoan estatuak bide guztiak jarri zituen alargunek pobretzeko. Emakume bat alargun bihurtu orduko, bere ekonomia murriztu egiten zen, ze libre eta aberatsa zen, eta hori etzen estatuaren gustukoa. Ikusiko ditugu kasu zehatzak. Ikusteko zer gertatu zen emakumeekin. Hemen Nafarrora joango gara, eta aztertuko dugu hango kasu bat. Isabel de Labayen, inprimatzailea eta editorea Iruñean, 17. mendean. Hementxe dugu horietako kasu bat. Une hartan, artisautza lan bat zen, etxean egiten zen, eta prentsaren pieza guztiak landu behar ziren, eta horretarako dirua bertzen. Kasu hau ezagutzen dugu oso borrokalaria zelako, eta baita ere epaitegietara jotzen zuelako sarri. Beraz, horixe egin behar da, epaitegietara jun behar den guztietan ze horrek informazioa ematen baitu etorkizunerako. Bueno, epaitegietara asko jo zuen, bere tailerra izan nahi zuelako. Aitaren tailerra eredatu zuen, ez zuen anairik, eta obligazio soziala zen, bai, berak eredatzea tailerra, baina gero bere senarrei eman behar ziren. Lehenengoari pasazion, hiltzanean bigarrenari, Gaspar Martinezi, bere morroi bati. Morroia zenez, ez zuen hain ondo ezagutzen ogibidea. Gero bigarren senarraz dibortziatu zen, genero indarkeria sufritu zuelako, tratu txarrak eman zizkiolako, eta egoera horren ondoren, bai senar oiak, bai seme zarrenak borroka egin zuten amari eta emazte oiari tailerrak entzeko, naiz eta zilegitasun osoz berea zen. Gainerako editoreen indarkeria jasan izan zuen. Triki emailuak egiten zizkioten, iruzurrak, enkarguak entzen zizkioten. Gainera, hainbat alditan, senar oiari aurka egin behar izan zion, batzuetan, tresnak ere lapurtu egin baitzizkion. Eta Isabel de Labayenek lortu zuen, alargun titulu edo izendapen hortaz ies egitea, eta aldi labur batean lortu zuen bere izena jartzea editore gisa. Eta horrela aurka egiten zien zuzenean beste editorei. Hor dugu adibide bat, hor agertzen da Isabel de Labayen, 5 urtean besterik ezin izan zuen egin, senar oiak, Zaragoza joan da zena, itzuli egin baitzen, eta itzuli zenean pixkat arrastoa galdu egiten da, baina badakigu bere senar oiaren izena agertu zela liburuen azaletan. Lortu zuen beraz Isabel de Labayen egoztea. Beraz, kasu honetan emakumeak maisu izan nahi zuena kosta la kosta, auzietegitara jo zuela bere tituloa mantentzeko, azkenean lortu egin zuten, gremion egiturak oso zurrunak zirelako lortu zuten emakume hau egoztea. Baina, noski, baziren emakumeak gremioetatik lan egiten zutenak, naiz eta ikusezin izan. Hau da, altzen moduan lan egin behar zutenak aurrera egiteko bai berak eta familiak. Nola hartzen ziren emakume hauek
kompetentzia desleial deitzen zituzten eta aurka egiten zieten. Horrek esan nahi du, emakume hauek, aitortza ez zutenak gremioaren barruan, imaginatu kanpo zeudela, beren lana balioa betuta zeuden, ez zuten inolako bermerik soldatetan, eta aurkakotasun handia sufritzen zuten. Esate baterako, alargunei ordu beteko margina bakarrik ematen zitzaien. Eta urte bete pasa ondoren ezkondu egin bertzuten edo gizonezko bati utzi. Eta bestela mehatxuak ere egiten zizkieten, edo koakzionatu egiten zituzten postu hoiek utz zitzaten. Hori ere ikusi egin dugu, koakzio hoiek bizi izan ditugu askotan emakumeek. Hau da, ingurunea gero eta bortitzagoa bihurtu emakumeak lan hoietatik egozteko. Gainera, zenbaitetan, indarkeria maila eta bidegabetasun maila handia gertatzen zen. Ehungintzan, oldarkorrenetakoa zen. Ehungintzan, gainera, emakumeek etxean egiten zuten lan bazen. Eta historikoki, Erromatik duela gutxi arte, emakumei jostea erakusten zitzaien, hori zen emakumeek egiten zuten lana etxe barruan. Hau da, espezializazio eremu bat ere bazen emakumentzat. Beraz, ehungintza dugu alde batetik gizonezkoak kontrolatuta, baina emakumeak josten zuten. Beraz, aurka egin zieten josi eta lana saldu nahi zuten. Kasu dramatiko bat dugu, Franziska de Izagirre, Gasteizen gertatutakoa, 1700 batean txanpona saltzeagatik salatu zuen gremioak. Edo txapel antzeko batzuk ere saltzeagatik. Berak txapel mota hauek josten zituen eta hori zen bere bizibide bakarra. Kriminal baten tratua eman zitzaion, produktuak lapurtu zioten, isuna jarri, eta ezarri zen isuna ordaintzen ez bazuen, ondasun guztiak kenduko zitzaizkiola, eta ondasunekin ezin bazuen ordaindu, espetxeratuko zutela. Hori guztiak txapeltxoak sartzeagatik Gasteizen. Beraz, argi gelditzen da patriarkatuak ze indarkeria ezartzen zuen emakumeen gain. Orain ez dugu hain argi ikusten, baina historiari begiratzen diogunean ispilu horretan ikusten dugu. Badago gai bat, asko gustatzen zaidana gremio arloan. Hau, aldudan bakoitzean, aipatu egiten du gizon batzuk molestatu egiten ditu dalako horrela. Gaur egun, badago ideia bat, gizonek lan egiten dutela eraikuntzan, hori dela beren arloa. Eta emakumeak sekula ez dutela horrelako lanik egin. Esaidazu, ze emakume ikusten duzun obra batean. Berbada, mende honetan ez, baina mende batzuk atzera eginez gero, jakin dezakegu, sektore horretan gehienak emakumeak zirela. Eta horrela maskulinitate haren irudi hori desmuntatu egiten da. Hau da, langile sendoa, indartsua den hori, eta adibidez, gara ardo bat edaten ari dena, edo ardo bat. Hori estereotipo bat da, une historiko horretan bultzatu egin dena, eta gaur egun irauten dena, baina erdi aroan ez zen horrela. Erdi aroan emakumeak lanbide guztietan zeuden. Ez dago lanbide bakar bat, orain arte, nik ikusi duena behintzat, emakumerik ez zuenik. Alderantziz bai. Hau da, ogibide asko aurkitu ditut, gizonezkoek lan egin ez dutenak. Adibidez, arropa garbiketan. Hau ere pentsatzeko modukoa da. Zergatik ez duten gizonezkoek horretan lan egin. Lan gogorrenetan, indar gehiena behartzen horietan, bi teleberri arte emakumeek egiten zituzten. Beti. Hau da, lan gogorrenak. Beraz, zein da alde handiena, soldata, noski. Emakumeek egiten zituzten lanik gogorrenak, baina gutxiago kobratzen zuten. Beraz, soldatarrakala ere bizirik zegoen erdi aroan. Patriarkatua nagusi zen, gizarte mailan balio gutxituak eta diru gutxiago kobratu zuten. Eskulan merkeak zen, ez zegoen kualifikatua, ez baizieten ikasten uzten,
ez da unibertsitatera iristen ere, eta hori dena gizarte egituren ondorioa. Zen, baina lan esku merkea zegoenean gainera, produktu bat sortu nahi zutenean, lan merke hori erabiltzen zen. Hemen agertzen dira irudi hauetan, ikusteko nola lan egiten zuten eraikuntzan ere bai. Gero gotorri zen espezializazioa. Datu batzuk emango dizkizuet. Hau da, Erdi Aroaren amaieran, Gasteizeko pintoreria edo margolaritza kalean, ikusten dugu, dokumento bat zegoela, ikusten dena nork egin zituen etxean eta zenbat kobratzen zuten. Eta jartzen duenez, 174 neskatilak egon ziren obra horietan lanean. Batez ere materialak engarriatzen eta prestatzen. Hori zen emakumeen espezializazioa. Ez dakit inoiz obra batean lan egin duzuen, nik ez, baina badakizue materiala garraiatzea dela lanik gogorrena. Ez harriak jartzea edo mortairua egitea. Hau da, materialak prestatzea erresagoa da. Emakume hauek materialak garraiatzen zituzten, maisuei eta ofizialei uzten zieten materiala ondo prestatuta, haiek egiten zuten mortairua eta beraz emakumeek egiten zuten lanik gogorrena. Eta dokumentu honetan ikusten dugu ze ordaintzen zitzaien. Hau da, erdia ordaintzen zitzaien lan gogorrena egiteagatik. Baina ez bakarrik etxeak, bat ditugu emakumeak ere gazteluak eraikitzen. Eta Erdi Aroan ere bat ditugu gazteluak eraikitzen, gobernatzen, datu asko ditugu, adierazten dutenak emakume askok Nafarroako gazteluak eraiki zituztenak. Indusketa arkeologiko batean agertu zenez, 1308 eta 1200 bat emakume lan egin zutela gaztelu horren eraikuntzan. Badakigu gizonezkoek 8 txanpon kobratzen zituztela eta emakumeek 5. Gaur egun gaztelu gehienak desagertzen ari da, baina badakigu emakumeen eskulana erabiltzen zela batez ere merkeagoa zelako, Castejon go gaztelua, esate baterako. Beraz, Erdi Aroa aztertzen dugunean iruditeria aldatu egin behar dugu. Hau da, eskulan gehiena emakumeena izan zen, eta asko musulmanen esku lana. Emakumeek ere elizak eraiki zituzten. San Francisco de Vitoria, esate baterako. Bueno, ya está derruido, pero nos queda un poco esa traza del arquitecto. Es esta capilla de aquí, es la capilla de la Anunciación. Hau da, Anuntziazioaren kapera, badakigu 4 emakume espezializatuk lan egin zutela mortairua prestatzen. Urretxoko beste eliza batean, badakigu emakumeek eraiki zutela, eta Argina Cristobal Dagirre, ezagutzen dugu izena, beraiek dira neskatilak, baina gizonezko langileak beti izenez identifikatzen dira. 70 bedi ordaintzen zitzaien, bera zelako, maisua eta aitortza zuelako. Baina, 2 neskatilek laguntzen zieten Arginei, 3 egunetan behintzat, guztira 6 egunez, eta bakoitzari erreal erdia eman zitzaion egun bakoitzetik. Hau da, 60 marabeditik erreal erdira. Hau da, apur batzuk besterik ez. Eta, bai, gizonezkoak izango zituen tituluak, baina neskateli uko egiten zitzaien. Eta, berazen, azkenean nagusi. Gero badago kasu oso interesgarria Lekeitiokoa. Parroki elizan dokumentazio asko gordetzen da, Lekeitioa kontzejuaren eliza zen. Eta dena erregistratu egiten zen. Zenbat lan egiten ziren, zenbat kostu izan zuen, zeinek lan egin zuten, ze kontratu egon ziren, eta horrela ulertu ziteke nolakoa zen parroki bateko lana. Eta lankide batek pasatu dit informazio guztia. Ikusten da ze bilakaera egon zen eliza honetan urtea joan, urtea etorri. Emakumeek lan ugari egite zituzten eliza honetan. Eta ikusten dugu lan batzuk erabat feminizatua zeudela. Ikustitzagun zeintzuk ziren. Adibidez, jardin lanak, lorezaintzak
lanak, laranjondokin, esate baterako, lubakiak zulatzea, eta zimaurra ere garraiatzea. Eta gainera, horretaz gain, zimaurra garraiatzeaz gain, beste hainbat lan egiten zituzten ere, laranjondoak zaintzeko, eta baita ere, hilerriaren ardura ere bazuten. Hau da, hildakoen ezurrak garraiatu, hilerria garbitu, eta mantenimendu lanak egin. Horregatik, hori ere agertzen da dokumentazioan. Harriak garraiatu, ezurrak esan dudan bezala, lan astunak. Baita ere, materialak, eraikuntza materialak prestatzen. Batez ere gangailak egiteko orduan. Beti agertzen dira emakumeek horrelako eginkizunetan. Edo, adibidez, telatuak egiteko orduan, ere mantentze lanak egiteko orduan, eta normalean gainera materialak garraiatu, hondakinak atera, gero telak garraiatu, baita ere junturak garbitu, eta hori ere beti ere aldamioetara igota. Hau da, beti esaten da, inor ez dugu ikusiko emakume bat aldamiotan. Ez, gari horretan, aldamioa etengabe erabiltzen zuten emakumeek. Eta gainera, pisu ikaragarri bat zeramatezela. Gangailetako hondakinak garraiatzea, aldamiotatik barrena, segurtasunik gabe, lan arriskutsu eta gogorra. Zer egiten zuten gizonek ordea? Haiek erratza pasa, eta gainera tela jarri. Eta gizonei erreal eta erdia horrentzen zitzaien, eta emakumei erreal bakarra. Ikusten duzu ezein den patroia, ez? Lan gogorrena, zailena, inork egin nahi dutzuena, emakumek egiten zuten, eta gizonezkoek egiten zuten lan erosoena, baloratuta zegoena. Eta, lekeituko kasuan, badakigu erdiaroan emakumek kaleetako harriak ere jartzen zituztela. Beraz, ikusten dugu, pixkanaka gauzak okerrago doazela. Erdiaroa ematen du garai ilun bat izan zela, eta ematen du dena gertatu zela, baina istorioak erakutsi digu, aztertzen dugunean emakumeak zeran egin zuten, 19 eta 20 mendeak izan zirela okerrena guretzat. Ihes egin ere erromatarren garaietatik, ez baitzen bat ere aro egokia izan emakumeentzat. Zergatik ilundu da erdi aroa, naiz eta emakumeak ondo ez egon, baina 19 eta 20 mendea baina askoz ere hobeto egon ziren. Beraz, ikus dezakegu soldatarrakala gerotako errago joan daitekela. Pasa gaitezen orain ilustraziora, eta baita ere pensamentu ilustratura, ere bai. Batez ere industrializazio prozesuarekin. Hemen, pensamentu ilustratuak ere bere ekarpena egingo du, industrializazioaren barruan, gremioak amaieraziko ditu, eta ilustratuak izango dira ideologo nagusiak mugimendu honetan. Jarraibideak markatuko dituzte, esateko lana nola antolatu behar den, eta nola izan behar duen bizitza eta ordena soziala. Beraz, ilustratuek helaraziko dituzte zein diren genero estereotipo nagusiak oraindik ere indarrean daudenak, eta gehiago sakonduko dutenak soldatarrakalan eta emakumeak lanetik egozteko orduan. Beraz, 18. mendearen amaieran, okurritu zitzaien, emakumeek etxean lan egin martutela, eta gainera senarren mende. Beraz, ikusten denez irudi honetan, emakumea josten ari da, eta gizona ari da bere burua prestatzen. Hori horrela gertatu zen, hau da emakumea berazko zen han gelditzeko. Ze lehen tailerra etxean zegoen gremioekin, ez zegoen bat kanpoan eta beste bat kanpoan, ez zegoen mundu profesional bat eta mundu personal bat, ez? Bueno, da, landaguneko emakumeak bezala. Baserria zure lantokia da eta bizitzaren lekoa ere bai.
Baina industrializazioak lanerako esparruak sortzen ditu etxetik kanpo eta horrek ekarriko du gremioak desagertzea, horiek gauza oso txarrak izan bat dituzten, baina babes sozial minimo bat ere eskaintzen zuten. Ez eta alarguna izan eta irakaslana ezin egin, gremioek babes bat ematen zizuten. Ordutik aurrera hori eten egingo da, eta kanpoko eta barruko mundu horiek bereiztuko dira. Hori historian etzen inoiz gertatu, leku berean gertatu baitziren bi arloak. Kanpomanez ilustratuak adibidez, ideia horretatik tiraka, ez da, nola emakumeak etxean gelditu behar zuen eta gizonak fabrikara joan behar zuen, erabaki zuen irutea zela egokiena emakumeentzat, ez da, oso ondo egiten dute, betidanik egin dute, eta emakumeen esparru hori lotuta egon da. Eta beraz, erabaki zuen, egin dezatela hori, eta egin dezatela hori etxean, eta ez daitezela tailerrera joan horretarako, bakoitzak egin dezala etxean, elkarren gandik aparte, eta hor soldata bat proposatu zuen baita ere, erreal bat eta erdi eguneko. Egun osoa pasatu eta erreal bat eta erdi. Gizonak 6 eta erdi irabazten zituenean. Beraz hemen arrakala hori gehiago zabaldu da, ez da? Ez horiek hori, da, emakumeak etxean geratu behar dute, inoiz ez bezala. Aurrerantzean hori izango da eredu soziala. Posatzen zaiatuko direna. Etxeko aingeruaren estereotipoa deritzo horri ezagutuko duzuen noski. Alegia, emakume bat daukagu hor, irudi honetan ikusten dan bezala, ilustrazio garaikoa. Emaztea gizona zerbitzatzen ari da, eta gizona pentsatzen ari da, zientzia egiten, neurketa gailuak daude, gizona zerbait egiten ari da, eta emakumea zerbitzu lan hori egiten ari da. Eta hortik aurrera, saiatuko dira emakumea etxean egon dadin, eta ez dadin joan arlo publikora gizonena. Hau trampa bat da, ze estereotipoak ez dira betetzen. Ea guk bete ditzakegun, alegia aldizkarietan agertzen diren emakume hoien azaletan, Photoshopa erabiltzen dutelako eta adimena artifiziala eta bar, orduan, aldaketa asko egiten dizkiete, makillajea eta bar, eta erreala ez den zerbait sortzen dute. Estereotipo honekin gauza bera gertatzen da. Emakumearen eredu ideal bat da, ez da? Baina zenbatek egin dezake hori, alegia, zenbat gera daiteke etxean egun osoan zehar ezer egin gabe, hori eredu burgesa da. Emakume burgesek baizik ezin dute hori bete. Burgesak orain gutxi arte errentetatik bizi ziren, ez zuten lanik egin. Nobleziaren ereduari jarraitu nahi zioten, ezta? Burgesiak jarduera ekonomikoetan parte hartu izan du beti, baina beraien emazteak ere etxean geratzen nahi zuten, etxekoak zaintzen, eta bar behar bada, margotu zezaketen, ez da? Edo gitarra jotzea, pianoa. Sortzailea izango zen zerbait egitea, ze horrela, elkartzen zirenean, jendearekin elkartzen zirenean, luzitu zitzezken, ez da? Emakume horiek. Baina hori eredu bada, eta emakume gehienek ezin dute hori egin, eta emakume burges gehienak, ez zeuden pozik horrekin ere, ze gero etorriko zen histeriaren gaia, emakumeen oihu kolektibo bat asebete gabe bizi zirelako, giltzapetuta daudelako, etxean sartuta daudelako, eta ez daukatelako inolako helbururik edo aspiraziorik, ez da? No pueden ni soñar cumplir, pues es cuando se produce encima. Gainera, emakume langileak bidali egiten dituzte zenbait ofizioetatik, eraikuntza besteak beste. Beraz, estereotipo horren oinarrian hitzak daude, irudiak, keinuak eta bar, baina horiek debaluatu egiten dituzte, emakume langileak eta penalizatu egiten dituzte, zigortu egiten dituzte. Ze hor
jardunaldi bikoitzetan sartu beharko dute, gutako gehienok bezala. Zaintza egin behar dute, lan egin behar dute, baina etxeko aingeru ere izan behar dute. Eta ondorioz, emakume txar moduan ikusten da, ordutik aurrera lan egiten duen emakumea. Alde batera uzten dituelako zaintzak, naturak eskatuko liokeen hori, eta beti erruduntasun sentsazio hori egongo da. 18-19 mendetik aurrera lege batzuk etorriko dira, arau batzuk etorriko dira, eta ondorioz emakumeak ofizio batzuetatik bidali egingo dituzte. Eduardo Datorena da hoietako bat, eta berari eman diogu kale nagusietako bat Gasteizen, behar bada hori errepasatu beharko genuke, nolabait. 1900ko martxoaren 13an erabaki zuen gaueko lana galaraztea, ze ez dugu nahi emakumeak kanpoan ibiltzea ordu horietan, edo aparteko orduak egitea. Eta bestelako desberdintasunak ere egin zituen, nola ez, hoien artean soldatarrakala. Hortik etorriko da errua, erruduntasun sentsazio bat. Eta hemen ikusiko dugu emakumeoi kolektibo gisa bideratzen zaizkigun mezuak, ezta? Eta migratzaileei buruzkoak ere bihurtu direnak, ze argudioak erabiliko ditu jende gehiago esplotatzeko. Hauek iritziak dira, pertsonaia publikoek esandakoak, ilustratuenak edo politikarienak, idatziz jasotzen zirenak, eta komunikabide batzuetan, 19. 20. mende hasierako komunikabidetan emakumeen lana gizarte arazotzat hartzen zen, alkoholismoaren parekoa, eta hori, garai hartan drama bat zen, jende asko hiltzen zen, alkoholismoaren ondorioz, eta ikusten dugu jendeak alkohol kopuru ikaragarri hartzen zuela. Egunero mozkortzen zen jendea, zergatik baldintza oso gogorrei aurre egin behar zituelako epidemiak, gerrak eta bar, eta alkoholak pixko bat estomagoa engainatzen eramaten zituen. Eta, ihes egiteko modu bat zen, emakumearen lana horrekin parekatzen da, ze gogorra ez da, eta hori ez dut egunkari bakarrean aurkitu, ez irudipen hori hor dago taberna giroko iritziak dira. Gero, asmoa zen emakumeen etxetik kanpoko lanak seme-alabengan eta senarrengan eragin negatiboa izango zuela pentsaraztea. Zu lanean, norekin daude haurrak? Bizilagunarekin, beti bezala, beste emakume batekin lagundu behar dizu, zezu lanera zoaz, eta beste lagun baten, emakume baten laguntza beharko duzu. Horregongo zen beti, bizilaguna, edo senitartekoren bat, bestela lanera eraman behar zenituen. Garbitzaileen artean, hori gertatzen zen, ezta? Gobararien kasuan. Beraz, beraien irudipen horixe da, ez? Ama txarrak direla, emazte txarrak direla, esaten zaie, gizarteari huts egiten ari direla, familiei huts egiten, zergatik lan egin behar dutelako jan ahal izateko. Esaten zen baita ere, emakumeen soldata baxuek gizonen soldaten jaitsiera ekarriko zutela. Eta hori erabiltzen da asko migratzaileekin, esaten dugu, bereiek bixoxen truke lan egiten dute, eta gero gertatuko da, ez? Ez nahi dutelako, ez, denok nahi dugu soldata duin bat. Eta askok berezi dutena, baino gehiago jaso nahi dute. Beraz, hemen kontua ez da gizonen soldata jaistea, baizik eta emakumena igotzea. Gizon gazteen emigrazioaren erantzule izatearen leporatzen zitzaien. Garai batean migratzaile izan ginen, ahaztu zaigu. Eta garai hartan gazte askok alde egiten zuten, esaten zen, gazte askok Ameriketara joan behar dute, fabriketan emakumek lan egiten dutelako, diru gutxiagoaren truke, eta bar. Eta gero, inguru maskulinizatu batean lan egiten bazuten, moral baxuko izatearen famak hartzen ziren, eta horrek ondorio sozialak zituen,
Gogoratu, Elizak morala kontrolatzen zuela, guztiena, parrokietatik, hori erdiaroan ez zen gertatzen, bide batez esan da. Baina teozentrismoa benetan 19. eta 20. mendean gertatzen da batez ere frankismoarekin. Non Elizak arlo asko kontrolatzen dituen. Beraz, hor badago presio bat, morala kontrolatzeak, horrek ekartzen zuen emakumeak errudun jotzea, bueno, betikoa, eba, pekatariak eta bar, eta bar. Orduan, inguru maskulinoetan lan egiten baldin bazuten, naiz eta lankideken ez hitz egin, bueno, emakume txarrak izan zitezken, zerbaiten bila zebiltzanak, honi gizonekin ibiltza gustatzen zaio, eta bar, esamesak izango ziren, ezta? Bai, baina eragin oso txarra zituen garai hartan, ze ospearen arabera, bueno, gizartean leku bat edo beste izango zenuen, lehenako aukera gutxiago, ez zintuzten kontratatuko, jendeak baztertu egingo zintuen, inok ez zuen zurekin batera ibili nahiko, eta fama txar horrek, askotan merezi gabea zenak, bazterkeriara eraman zitzaken emakumeak, Beraz, emakumeek beren portaera oso kontrolatu behar zuten. Bestela, bakizue, betiko puta izena, ezta? Betikoa. Ikus dezazuen zenbateraino ideia horrek emakumei eragiten zien, morrokotu den kasua daukagu. Bizkaiko mehatzariak edo morrokotuduak. Mehagintzan lan egiten zuten emakumeak ziren hemen Bizkaian, eta fama txarro hori jaso zuten. Egungo ikerlari batzuek aurkitu duten bezala, emakumeek ez zuten garai hori gogoratu nahi, estigma soziala zeukatelako. Zer egiten zuten? Meategiko material horiek garbiten zituzten, baina gainera langileak hartzen dituzten etxean. Hain gutxi irabazten zuten, azkenean soldata horri zerbait erantzin behar zioten, eta gizon horiek hartzen zituzten, mehatzariak hartzen zituzten. Hau asko gertatzen zen inguru industrialetan. Gizonak etortzen zirelako inguruotara, mehategi berri bat irekizelako, eta bar, lana bazeukaten, baina ostaturik ez. Eta horregatik, askotan, emakumeek beraien etxeko zati bat kentzen zuten diru gehiago lortzeko. Soldata arrakala bat zegoenez, emakumeak beti izan dira oso jaioak bestela diru bate lortzeko alegin horretan, izan ziteken baratzea jarriz, edo ez dakit gauean ere lanera joatea diru gehiago lortzeko, eta bar. Hori dana beharrezkoa zen soldatak arrakalaren ondorioz, eta beraz esaten zuten, honek langileak eramaten ditu etxera, ze gertatuko ote da hor? Beren artean, beraz, ez zituzten ondo ikusten. Mehatzarien lanaren barruan kategoria ezberdina zeuden, zegoen emakume kategoria bat ere, langile zain, peoi, laguntzaile, horiek danak zeuden, baina baita emakume kategoria ere, ez zeuden plantillan. Aparteko kategoria batean zeuden, eta beirazko sabaiak hor zeuden, ezin ziren sartu meategian, eta ezin zuten batez ere gora egin lan eskala horretan. 1919an, peoi batek meategietan irabazten zuen eguneko jornala 5 errealekoa zen. 5 erreal eta 25 zentimo. Eta emakume batek berriz 3 erreal eta 25 zentimo. 30ko hamarkadan 4 erreal eta 10 zentimora iritsiko da, eta peoi gizon batek 7 erreal eta 40 zentimo irabazitzaken. Pixka bat gora egingo dute, baina inoiz ez dira gizonezkoen soldatara igotzeko. Eta garai hartako laneko edo segurtasuneko materiala ere ez zieten ematen, eta haien baldintzak gizonenak baino asko okerragoak ziren. Beti arriskuan bizi ziren. Aldamiora igo behar izaten zuten, inolako segurtasun tresnari gabe, meategietan lan egitea, eta bar.
segurtasuna, materialak, ongizatea hori guztia gizonentzat, emakumeentzat gogorrena, txarrena. Eta fisikoki ondorio gehien izango dituztenak. Beraz, baldintzak asko okerragoak ziren emakumenak baino. Oso pozik ez ditugu ikusten argazkietan. La mala obrera, empieza a surgir también el estereotipo de la buena. Bueno, gero langile honen estereotipoa ere etorriko da, Fournier enpresako kartagileak, ezta? Hor ikusten dugu, kartagile horiek nola lan egiten dute, ezta? Egune plaza bat eskaini zaie Gasteizen, beraien lana aitortzeko, emakume langile guztien ikur gisa. Hauek langile onak ziren, ez berezia zirelako, baizik eta enpresaburu paternalistaren figura sortu zelako. Garai hartan prostituta modunatzen dituzten langileak, ezta? Alkoholismoarekin parekatuta. Beraz, presio soziala handia dukate. Eta horren parean, enpresaburu onaren figura sortu zen, emakumeen alde egingo zuena, edo emakumea zainduko zituena. Egia da, Heraklio Fournierrek eta Nieves emazteak ikastaroak antolatu zituztela, edota goizean jateko zerbait ematen zietela, baina horren truke morala kontrolatzen zieten, barruan zen kanpoan. Alegia, azkenean enpresaburuaren alaba bihurtzen ziren, eta alaba bat bezala tratatu behar zituzten, errit egiten zitzaien, eta hori gertatzen zen, alegia, jokabide mura luki ezin zuten emakumei, batzuetan opari gehigarri bat ordaintzen zitzaien, edo egiten zitzaien, oparitxoak, soinekoetarako oihalak, zapatak, jantziak, gauza oso femeninoak, ez da? Emaidazu diruan, behar bada hori behar dut jateko. Jokabide moral hori ez zutenei, isun txikia jartzen zitzaizkien. Esaten zieten, behar bada gehi reparatu edo begiratu diozu beste horri. Eta zenbaitetan kaleratu ere egiten zituzten. Floridan dantzaen ibili zen eskabaten kasua oso famatu egin zen, eta azkenean kaleratu egin zuten, ez dakigu ze gertatu zen orduan, ez zan oso larria izango baino. Eta, etengabe behatzen zieten, ez? Vigilantzia bat zegoen, ez bakarrik enpresa barruan, baita kanpoan ere. Imaginatu hori, alegia, lanpostutik edo lantokitik kanpo ere zuri begira egotea, ez? Imaginatu. Normalean, emakume langile gaztaroko aldi labur batean egiten zuten lan, eta modu ezberdinetan eta ofizio ezberdinetatik egozten ari da ordurako. Eta orduan, estereotipoa hori da, gaztetan lan egin dezatela, baina gero joa behin ezkonduta alde egin dezatela. Hau ezagutuko duzuen oski atzo honetaz hitz egin genuen. Dotea izeneko zerbait, bazegoen orduan, enpresan bertan, ezkontzera zijoanean dote hori ematen zitzaion. Alegia, zure enpresaburua zer da, zure aita? Bai, dote hori ematen dizu. Zertarako, bizitza berri bati ekin zezaieten, baina baita ere alde egin zezaten. Alegia, hemendik aurrera, zuk izan behar duzu etxeko aingerua. Doteak bide hori irekintzen zizun eta beraz voltatzea etzen ondo ikusten, ez? Langileen arteko soldat taldea jakina, mantendu egin zen, 70ko hamarkadara arte, hor ja jabeak aldatu ziren eta baina 70 hamarkada horretan, iritsi berri ziren gizonezko peoiek produkzio prozesoren barruan erantzukizun kargoa zituzten emakumeek adinak horatzen zuten. Zu zinen atal bateko burua eta sartu berri horrek zu bezala kobratuko du. Eta ez daki ezer, ez? 70ko hamarkada arte, horrela ziren gauzak. Beste estereotipo bat ere, dago. Emakumen ustezko indar faltaren estereotipoa. Hau, 50.000 milioi biderentzuko zenuten. Gorputzaren mugak.
segun, ez da? Gorputzaren arabera, gizon batzuk oso gorputza ulak izango dituzte, eta alderantziz, ez da? Alegia, hondakinak eraman bat zituztenean, alde batetik bestera hori ez zitzaiena jola, ez da? Edo Samariak lan egin behar zutenean, ez da? Gizonek egin nahi ez dutelako. Indar faltaren estereotipo hau, ikusi duzue, erdiaroan ez dela horrelako arazorik egon, aro modernoan ere ez, 18an sortzen da ilustrazioarekin, emakume aingeruak, etxeko aingeruak izan behar du, oso gozoa, oso fina, zer, ez irakurri, ze zorabiatu egingo zara. 1789ko errege agindu batean ezarri zen lehen aldiz, zeintzuk izango ziren lan femeninoak eta maskulinoak. Segregazioa beraz artifiziala da, ez da naturala. Eta legearen araberakoa izan zen. Gizonak indartsuago zirelako, ustez, baina ordura arte emakumeek ofizio berberak egin zituzten arazorik gabe. Zein zen benetako asmoa? Lanbide jakin batzuk maskulinizatzea, emakumeek eskulan merkea izategatik bete hoi zituztenak. Eta langile maskulinitate berria indarren atributuaren arabera eraiki zen. Askotan esaten gute, gizonak sendoago zarete, eta batzuk ni baino ahulagoak izan daitezke. Bueno, hori legeak ezartzen duena. Baina zer gertatzen da realitatean? Andrek lanean jarraitu behar zutela, indar gehien eskatzen dutenak. Hor dauzkagu portuetako langileak batelariak, jendea eramaten zutena, alde batetik bestera, Pasaiakoak, ospetsuenak, zamaontziak eta zirgariak baita ere, horiek arrastaka eramaten zituzten ontziak portura saltzeko, sokari tiraka. Emakumea kontratzen zituzten merkeagoa zirelako, horiek kontratatzea mandu bat baino. Hori zen errealitatea. Zaituzte ondo hartzen eta zure lana merkeagoa da. Eta orduan, prekaritatea erabatekoa zen Andreak landako langileak, hori beti emakumeek egin zuten. Jovellanos ilustratuak esaten zuen emakumeek oso langogarrak egin zitzaketela, eta garbitzailearen lanbidea bere garaiko desorotasun eta arriskuen eraginpean zegoen gogaikarrietanikoentzat deskribatzen zuen. Oso arriskutsua zen, ze gaixotasun asko ekartzen zituen artritisa, biriketako gaixotasuna, gorputzaren tatu txarra, temperatura oso baixuetan, eripena handia ematen dite irudi honek, ez da, mutikoak begira eta neskak lanean. Beraz, naizenerako indartsuak ziren beste batzuetarako, ez? Beste estereotipo bat, emakumeen adimen gaitasun txikiarena. Oso inozoak gara dano. 19. mendeko zientzia saiatu zen frogatzen argudio faltsuekin, emakumeek beren gaitasun mentalak modu naturalean murriztuak zituztela, zientzia gizonek gidatzen zuten, gizon ilustratuek. Zientziatik diskurtso batzuk egiten dituzte, botere politikoa daukate, legeak ezartzeko, eta ordena soziala kontrolatzen dutenak, enpresa buruak dira, gainera. Eta hemen saiatzen dira, adierazten, tuntunagoak garela eta zientziak ala diola, duela gutxi arte. Oraindik egiten du neurri batean. Duela gutxi arte, emakumeek ikasketa akademikoak eta profesionalak galarzita izan dituzte. Nik soldatzaile izan nahi dut, ezin duzu. Unibertsitatera joatea, Jesus, hori asko kostatzen, baina ofizio bat ikastea, lanbide bat ikastea, ez zitzaien uzten hori egiten. Emakumeen hezkuntza 18. mendetik aurrera, printzipio moral kristauen irakaskuntzan eta joskintzan oinarritu zen. Emakume ona izan behartzen, birjintasunaz galtzea eta ezkondu aurretik eta senarren mende bizitzea. Hori xe erakusten zituzten. Hori eta katixima, joskintza ere bai, jostungintza ere bai. Bere ikaskide gizonezkoei edukiak irakasten zitzaizkien bitartean.
Gainera, maistrak beren ospeonaren arabera kontratatzen ziren, hori zen irtenbide profesional honetariko bat, 19. mendean, baina ez prestakuntzaren edo ezagutzaren arabera, fama onaren arabera. Parrokoari galdetzen zitzaion, emakumeena zen, eta orduan esaten zitzaion, bai eskoa erantzuten zion, orduan esaten zitzaion, datorrela. Irakasle gisa, maistra gisa. Eta, izan dadila Virginia eta izan dadila emakume ona. Beraz, prestakuntza ezagutza etzen baloratzen. Eta ikasgeletan baliabide material gutxiago izaten zituzten. Gasteizen mutilek izaten zituzten lapitzak eta kuadernoak neskek buruz ikasten zituzten gauzak. Hortik aurrera emakume perfektua izan zitezken, mendeko eta oso onak, ezta? Beraz, hori zen hezkuntza. Ezin zuten horra iritsi. Hortik etorri zen emakumeen jakintza profesionala gutxiestea. Adibidez, emaginen ezagutza baztertu egiten da. Hori beti emakumeek egin zuten, eta beti emakumetik emakumera pasatu zuten. Eta oso lan kualifikatu izaten zen, eta gainera diru ona lortzen zuten. Edoskitzen laguntzen zutenekin batera, hau zen beste lan on batez, eta gizartean ospe ona zuten. Hori ilustratuei oso gaizki iruditu zitzaien eta horrekin bukatu nahi izan zuten. Aro modernotik badator jazarpen etengabe bat emaginen kontra ezagutza teorikoa bazuten medikuek, baina ez praktikoa, ez? Beraiek irakurri egiten zuten eta orduan emaginek egiten zuten gainerako lana. Beraz, garai hartan medikuek ez zuten askorako balio, baina esan bezala jasartzen ari zitzaizkien emaginei 17. mendean eta ere 18. mendean. Eta Euskal Herriaren Adiskideen Elkartearen aldeko zirojauek lanbidean ordezkatu zituzten emagine horiek. Eta Valentin de Foronda dioen bezala, egunero 1000 biktima hiltzen dira eskuez jakin eta krudel hauen erruz, zirujau trebe batzuek lagundu izan baliete bizia gordeko zutenak. Emaginen kontra. Ikus dezagun zeintzu ziren ziruja horiek. Hau oso ondo dokumentatuta dago. Ilustratuek nola ari denen burua jaten, beste hauek ekartzeko, ezta? Lehenbizikoa, Pedro Edibarrek. Ez zuen kirurgialari azterketa gainditu ere egin, eta beraz postu utziarazi zioten. Bai. Esango dizue horrakatz bat, ezta? Juan de Etxeberri. Praktika txarrengatik eta sendatzeko metodo zalantzagarriengatik behin baino gehiagotan herrieta jasoa zuen zirujaua. Honena beti guretzat. Gero beste bat, Ramon de Etxebarria zirujaua. Erditze kontuetan ustezko aditua zen, eta haietako bat hartatzera joan zenean, ez zuen ama zuzenean ikusi ere egin, aitzitik pareta baten beste aldean entzun zituen, oihuen arabera epaitu zuen haren osasun egoera. Denbora asko geratzen zaio, etorriko naiz geroago. Eta orduan, emaginaren bila abiatu behar zuten. Eta hori zen maila gizon jakintzu haien artean. Emagina baina asko zobea zirenak. Indarkeria ustetikoaren hasiera da hori, bide batez. Aurrera jarraituko dugu, frankismo garaiko lan bermarik eza dago, frankismoa etxeko aingeruaren estereotipo ezartzen saiatun zen, eta beraz laneko legeria emakumeekin oso diskriminatzailea izateko diseinatu zen. Izugarri murriztu ziren emakumeek eskura ez ditzaketen lan motak ere, zaintza lanak lehen aipatu den bezala. Emakumeen lan eskubiderik ezak haien egoera muturreko prekarizazioa ekarri du. Zaintzaileak, maistrak, gero behar bada, idazkariak eta bar. Prekarizazioa ikaragarri izan zen, bera, eta soldata ezberdintasun gailur handiak ere bai. Ezkutuko ekonomia handitzea eta erabateko babesgatasuna, kaleratze, sexu jazarpen edo lan abusuen kasuan. Batez ere, etxeko lanean, hor jarduten baizuten gehien emakumeek urte horietan.
Bueno, irudi hau ezagutuko duzue, ez, uniformez jantzitako zaintzaileak, baita kalean ere, eta hoiek ziren eskulan handiena, ez da? Ze emakumei etzieten uzten lan egiten, bestelako lanik egiten. ¿no? Junto pues, con las fábricas, pero con la mala fama. Y sobre todo ese tipo de oficios. Eta gainera ideia bat azpimarratzen da. Emakumeak berez jaio egiten zirela zaintza lanetarako. Soldatarrak alazeren gainean oinarritzen da. Hitz hutsalen gainean, estereotipoen gainean. Gainera gehienek oinarri historiko bat dute. Hasierako bulu hori hasiera ematen ziren horien, hitz horien ondorengoa zela. Ulertzen dugunean, nondik datorren tresnak ditugu haren kontra egiteko. Eta historia gure alde erabiltzeko eta datuekin desmuntatzeko saldu dizkiguten bulu horiek guztiak. Adibidez, gaur egun entzuten ditugunak. Emakume gutxiago kobratzen dute familiaren zentzat arazratu behar dutelako. Bueno, etxeko aingeruaren estereotipoa oso gutxitan bete den emakume irreala da. Hau da, zuk behartu egiten nauzulako. Emakume gutxiago kobratzen dute indar gutxiago dutelako. Bueno, argi dago, normalean ere lan horiek egin dituztela. Emakume gutxiago kobratzen dute gaitasun intelektual edo profesional txikiago dutelako zer egingo dut. Ez ba, didazu hezkuntzan sartzen uzten. Beraz, sartu orduko igo egin gara. Emakume gutxiago kobratzen dute gizonen lanak egin nahi ez dituztelako. Bueno, borroka historiko asko daude. Emakumeak egin dituztenak gizonezkoen lanak okupatzeko. Lehendik ere okupatu zituztenak saiatu egin direnean itzultzen. Gutxiago kobratzen dute sektore feminizatuek zaintzakoek adibidez ez dutelako ahalegin handirik eskatzen. Mesedez. Hau da, mendeko pertsonak badituzue zuen kargu, badakizue askoz ere gogorragoa dela zaintza lana. Eta emakume gutxiago kobratzen dute, dirua gutxiago sortzen dutelako, hori gezurra da. Emakume lan batek dirua ematen duenean, berela etortzen dira gizonek lan horiek bere egitera. Adibidez, bain, emaginenak, lehen, kirol profesionalean emakumeak gehiago erebazten zuten, baina horretara ere iritsi ziren gizonak emakumei lanak entzeko. Ondorio gisa, emakumeak beti izan dira motor ekonomikoa. Soldatarrakara fenomeno historikoa da. Eta gogortu eginda emakume garai bakoitzeko patriarkatuaren barruan zituzten baldintzen arabera. Beraz, hori da arazo nagusietako bat, patriarkatutik datorrena. Egin behar dena da, patriarkatua desagerarazi, soldata ez da ordaintzen egindako lanaren arabera, baizik eta egiten duen langile motaren arabera. Hori falazia hutsa da. Lana beti ordaindu da langilearen arabera, ez produktuaren arabera, egiten denaren arabera. Estereotipo sozialek aurreiritziek barrenatutako misoginiak eusten diote soldata arrakalari. Beraz, diskurtsoak aldatzen baditugu, narratibo aldatzen balin badugu emakumeen inguruan, gauza asko aldatuko ditugu. Eskerrik asko. Creo que para preguntas no. Andamos muy justas de... Oso justu gabiltza denboraz. Egia da, baina agian bi galderatxo egin genitzakenik bat dut. Adibidez ilustratuen kasua, eta lehen komentatu duguna, beti kontatu dutela gizonen historia, eta gainera esate izena jarri zuten beren buruari, gu ilustratua gara, eta iseka egiten zioten emakumeari. Eta esaten zuten gu geu gara ilustratuak, ilustrazio asko dugu. Galdera hori gustatzen zait. Nik badu trikimailu bat, niritzengatik ere konturatuko zineten, ilustrazioak torlojua estutzea ekarri zuen emakumentzat. Erroma dago misogino handiak zirenak, gero dugu erdiaroa, ero ilustrazioa, esklabotasuna, Franco, gero ilustratua, gero errenazimentua, eta garairik onena
erdiaroa izan zen, orain trikimailu bat dut, jakiteko noiz egon diren emakumeak hobekien historia. Historian garaileek idazten dutenez, eta beraiek jartzen dutenez izena, pentsatu ze garai izan ziren loriatsuenak. Ilustrazioa, berpizkundea, beraz berri txarrak emakumentzat. Erdiaroa horretzen esek gertatu, dena oso gaizki, emakumeak neko ondo zeuden, konparazioz, etzen panazea, baina, bueno, erdiaroan, nik batez ere espezializatua nagoenez, dokumentazioa aurkitzen dut eta emakumeak aurkitzen ditut denetatik egiten. Beraz, ondoko mendeetan ez dira gertzen, desagertuta daude, beraz, kontuz, azterrezagun nola banatu dugun historia, nola zatikatzen dugun, hor badago genero ideologia izugarri bat, gizonezkoena, maskulinitatearena, beraz, kolektibo minoreizatuen egoera ere bai, adibidez jente arrazializatua, LGTBIQ+, une txarrenak horiek izan dira, beraz kontuz, sartzen diguten propaganda horrekin. Ea inoiz arlo historikoak berri zendatzen ditugu. Ze Kant, esate baterako, nik asko gorrotatzen dudan pertsonaia da, Kant oso bizkorra zen, mundu guztiak esaten du, baina gero egundoko txorakeriak esaten zituen adimenari buruz eta azal koloreari buruz. Ze gelditzen da Kanti buruz? Arrazoi hutsaren kritika. Ze gelditzen da horretaz? Estereotipo ugari, kolonizazioaren inguruan ere bai, beraz kontuz, ustez bizkorrak diren horiekin. Bueno, ezakit beste alderarik ote dagoen, denboraz gaizki gabiltza, nik uste dut oso ilustratua gelitu dela ze gogorra izan den historiaren ispiluen islatzea. Eskerrik asko, Isabel.